Kaixo, orain ikusiko dugu nola programatu galdetegia. Galderak egin ditugunean, gehitu baditugu hautazko galderak, edo guk geu sortu baditugu galderak hemen personalizar kuestionarios atal horretan. Bukatu dugu, eta orain programatu nahi dugu galdetegia guztiok pasatzeko. Bai ikasleak, bai irakasleek, bai zuzendaritza taldekoek. Ondo, aukeratzen dugu maila. Kontuz, izan ditugu maila batzuk, programatzen dugunean, nik bakarrik sortu dut primaria, lehen hezkuntzakoa, baina zuek ere sortu zuen lehen hezkuntza, DBH eta bar. Hemen behan, ikusten duzuenez, jarri alditugu data batzuk, baina beti ere 3 aste gehienez, bai? Jarri aldugu epe laburragoa, baina gehiengoa izango da 3 aste. Sakatzen dugu guardar, eta orain ikusten ditugu prozesua. Orain inork ez du bete, orduan agertzen da, 0,000, bai? Ondo? Hemetik behan ditugu deskargatzeko, bai tutorialak, euskaraz orain dikan ez dago, eta bukatzen dugunean, aktibatzen ditugu estekak. Beti bezala galdetzen digu norentzat, lehen hezkuntza. Izan alditugu hor batzuk, Eta badekugu aurrebista bat. 3 galdetegiak ikusi alditugu. Eta ikusten dugu ikasleak bezala edo zuzendaritza taldekoak bezala. Ziur gaudenean sortzen ditugu estekak. Esaten diogu baietz eta aktibatzen dire. Orain esteka hauekin egin aldugu, kopiatu eta ez dakit, e-mailez bidali, irakasle edo klaustro taldekoei, bidali aldugu e-mail bat klaustrokide guztioi, edo zai batean txertatu, edo bakoitzak bere moduan egin aldu, ikaslentzako jarri aldugu gelako blogean, edo bakoitzak nahi duen moduan. Haiek sartuko dira, ez dute erregistro egin behar, bakarrik beteko dute galdetegia, eta listo. Epea bukatzen denean, deskargatu ditugu emaitzak eta estatistika. Hau izan da guztia, gero arte.